Orain hitza emango diogu Mario Zubiagari, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta Eusko Ikaskuntzako hezkuntza proiektuko taldekidea. Labur-labur azalduko digu Eusko Ikaskuntzaren egitasmoa. Eskerrik asko, Beatriz, arratsalde on guztioi. Bueno, hemen gaude berriro. Hemen gaude berriro irailaren 11an, egun zubigile bildu ginen Donostian, Euskal Hezkuntza Sistemari buruz hausnartzeko. Eta zinez emankorra izan zen bilera hartatik atera ditugu gaur eta bihar landuko ditugun gaiak. Adituen eskutik landuko ditugun gaiak. Orain adituak entzuteko sasoia heldu zaigu, eta gero, pentsatzen dut ibilbide honek ere izango dula jarraipena, izango dugu aukera ere bestelako formatu batzuetan berriz ere partekatzeko guztion ideiak, eragiletatik datozenak, hezkuntza komunitatetik datozenak, herritarrengandik datozenak. Arituekin partekatuko ditugu gaur zalantzak, galderak, iradokizunak, oso tarte txikia izango dugu hori egiteko. Baina esan bezala, aurrerantzean ere denon iriziak biltzeko aukera izango dugu ezbairik gabe. Gero Beatriz akizuk aurkeztuko dugu iraileko 11an lortutako aktetatik eratorri diren gai gakoen inguruan azpimarrak egiteko erabiliko dugun metodologia. Metodologia horren bitartez, nahi duguna azken finean da, lehenengo hurbilketa egitea hezkuntzaren, euskal hezkuntza sistemaren lehentasunetara. Teknologia berriak erabiliko ditugu, teknologia berriak izango ditugu lagun, eta agian presbizia etxai. Ikusiko dugu pixka gero, mugikorrarekin nola moldatzen garen teknologia berri horiekin, ze pantailak nahiko txikiak dira eta askotan ez da erraixi izango azpimarra horiek egitea. Saiatuko gara, froga bada, etorkizunera izango dugu hobekuntza teknikorako ere aukera. Hogeigarren mendean gaude, baina ezin ukatu, tamalez, hogeita batgarren mendean gaude, eta hogeigarren mendea da hemen gehienon mendea. Oso gutxi daude, ez dut oso ondo ikusten fokoekin, baina oso gutxi egongo dira, segurunik hemen, hogeita batgarren mendean jaiotakoak. Batek bakarren bat ikusten du. Baina esango nuke, hogeita batgarren mendea daukagula aurrean, eta hogeita batgarren mendeko hezkuntza diseinatu beharra, eta aldi berean hogeigarren mendeko jendea gara. Eusko Ikaskuntza sortu zenean ere, 1918an, amildutakoak, ondo dakizu gana, amildutakoak, horiek ere 19. mendekoak ziren, ez ziren 20. mendekoak. Baina aukera izan zuten eta jakituria eta abilezia herri hausnarketa bat abian jartzeko. Orduko mundua ez da gorkoa, noski. Apenas zegoen garai hartan, prozesu hartan 1918an, emakumerik edo gazterik, hemen emakumeren aldetik zorionez, gutxienik parekotasuna ikusten da, eta hori konpondu da azken egun urte hauetan. Ez da orduko mundua noski, teknologiak jauzi izugarria egin du, izugarria, azken 30 urteotan jauzi horrek eragin zuzenekoa izan du hezkuntzan. Espaziora jauzia eman duen gizateriak lurra ere kolokan jarri du, lurraren osasuna bera kolokan jarri du, eta badirudi iesian gaudela beti ez da. Eta iesean norabideri gabe, hori da askotan zailena. Une honetan, 20. mendeko gizon emakumeoi tokatzen zaigu, norabide hori diseinatzea edo marraztea. Agian, bide hori guztia ez du aukerarik izango. Azken finean, belaunaldi berriak izango dira, bide hori guztia garatuko dutenak 20. mendean, baina guai, tokatzen zaigu, ekokitzen zaigu momentu honetan norabide horren hasierako zertzeladak aurkeztea. Eta azkenean, gure herriaren jarraikortasunaren gako nagusia dugu eskuartean, hezkuntza. Nola hezi eta hazi euskal herritarrak, herritar kritikoak, arduratsuak. Nola egokitu, baina aldi berean eraldatu aurrean dugun mundu aldakorra. Gazteleraz aipatuko ditu bi esaldi oso modan jarri direnak azkeneko hilabete hauetan, esango nuke. Es lo que hay ha llegado para quedarse. Ba ez, nada es lo que hay y nada ha llegado para quedarse. Eta nik uste oso konstinti izan behar garela eta sinestu behar dugula gure esku dagoela etorkizuna. Eta noski etorriko zaizkigula zisne beltzak deitzen direnak, ustekabeak, istripuak. Ez dakit beste pandemia batek etorriko den, baina etorriko zaizkigu dudarik gabe.
Baina ustekabeko hiek kudeatzeko gaitasuna, ahalmena ikasi egin daiteke. Gizarte heldu, ahaldundu eta kohesionatu batek beti izango duelako ongi erantzuteko ahalmen gehiago gizarte lokartu, desjabetu edo zatikatuak baino. Hezkuntzan jokatzen da edozein herriren etorkizuna, are gehiago herri txikien etorkizuna. Kultura eta hizkuntza bitxien kasuan. Harri bitxia eta herri bitxia gara. Arraroa eta preziatua. Ez eta hitz, ze gertu dauden hezkuntza eta hizkuntza. Izan ere, hezkuntzan erabakitzen da herri gisa zeri behar diogun eutsi, hortaz, zertan izan konservadore eta zertan aurrerakoi. Zer den gure nortasuna ez galtzeko eta garatzeko zaindu nahi duguna, zer den bizirik irauteko derrigorrez aldatu beharko duguna, eta zer bizitza kolektibo duina eta justu gogoa izan dezagun eraldatu beharko genukeena. Finean, Jose Azurmendiren hitzak gogoratuz, gure herrian sustraituta dagoen kontzientzia herritar unibertsala eraiki beharko genuke hezkuntzaren bitartez. Kontzientzia herritar unibertsala. Gu ez gara inoren periferia. Gure herriaren erdigunea gara. Eta hortaz, nik uste, kontzientzia herritar unibertsal horri eustea eta hori garatzea hezkuntzaren bitartez izango dela gako. Eta hori guztia noski denon artean. Denon artean erabaki beharko genuke eta horretara dator hain zuzen ere hezkuntzari buruzko herri hausnarketa. Erantzukizuna aipatu du lehen, eta ez dugu erantzukizun hori albora utziko. Dena den gaurko Euskal Herria ez da ordukoa esan dugu, ez da 19. mendeko gizartea. Ezagutzaren monopoliorik ez dago. Ez dago jada. Ezagutzaren hausnarketan eta think tanken artxipielagoan bizi. Dauzkagu erakundeak, dauzkagu gizarte eragile, aditu, esan bezala think tankak, fundazio, unibertsitateak, eta horietan guztietan eginda azken urteotan hezkuntzari buruzko hausnarketa bat. Euskara ikaskuntzak eta inork ezin du monopolizatu gizartean bolo-bolo dabilen eztabaida publiko bat. Eztabaida publiko hortan laguntzea tokatzen zaigu guztioi eta bata bestiari oztopok ez jartzea. Eta artxipielago horretan noski ekarpen horiek bideratzeko modua antolatzea. Hortaz, helburua Euskara ikaskuntzak buruan duen helburua, iraileko foroan esandakoa bera da. Eta anak aipatu du. Euskal hezkuntza sistemaren inguruko herri hausnarketa abian jartzea. Hori xe da gure asmo nagusia. Eta hausnarketa horren emaitza, patxadaz, osatzen joango garena, Euskal hezkuntza sistemaren liburu zuri bezala definitu daitekez, esango genuke helburu bat jartzearen, jomuga bat jartzearen. Eta jakinda, une horretan ere ez da amaituko herri hausnarketa eta hezkuntzari buruzko herri hausnarketa, etengabea dela herri hausnarketa hori. Nola, ba gobernantza eredu berritzaileak erabiliz. Euskal hezkuntza sistemaren liburu zuri horren osaketara ekarri nahi ditugu lankidetzan, erakundeak, eragileak, adituak eta herritarrak. Eta formatuak lehen esan dugun bezala desberdinak izan daitezke. Adituak entzuteko formatuak, foroan egin genuen solasa, elkarren zuteko eta elkarren ideiak ezagutzeko, adostasunak josteko, formula desberdinak erabili daitezke, azken finean herri hausnarketa patxadoso hori aurrera ateratzeko. Eta hori non, eta nik uste momentu enten lan egiteko markoa berrestea oso, oso garrantzitsua dela. Non, ba, Eusko Ikaskuntzaren lan eremuan, hain zuzen ere Euskal Herri osoan. Euskal hezkuntza sistema singularrean deklinatzen dugu. Euskal lurraldeak direlako gure lan eremua eta gure egitasmoaren itsasargia. Argi dago hezkuntzak zeharkako gaiak dituela. Eta lurralde guztietan errepikatzen zaizkigunak. Eta gero lurralde bakoitzak noski izango ditu bere legedi berezia, bere arazo, erronka, uldade, indargune, bilakaera eta bete beharrak eta nahiko lan izango du bakoitzak bereari eusteko. Baina aldi berean ere konstiente gara Euskal Herri mailako reflexio bat ezinbestekoa dela, eta esango nuke zeharkako gai horietatik haratago ere elkarrengandik ikasteko. Hemen ematen diren pausoak, noski, ba, eskumen gehiago dagoelako, gehiengo jakin batzu daudelako, eta bar eta bar, azkenean norabide, esango nuke, alba da, ideologiko berean kokatzen bari ditugu,
oso erresa izango da eredugarri bilakatzea beste lurraldetan, beste eremutan agian eskumen gutxiago dauzkatenak edo gehiengo politiko jakin batzuk falta zaizkienak. Hortaz, hezkuntza mereziki elkarren arteko ezagutza eta elkarlana dira herri gisa eskuartean ditugun erronkei aurre egiteko modua. Hainbat prozesu egongo dira martxan eta ziur nago elkar topo egingo dugula. Elkar topo egingo dugula azkenean gure begirada Euskal Herrikoa dela eta hori dela gure markoa kontutan izanek. Euskal lurralde guztietan, ez hemen edoan, ez guztietan garatzen joango diren adostasun eremuak sustatzeko eta indartzeko prestutasuna adierazi nahi dugu. Beti ere, gizarte akordio zabalen izenean, horiek sustatze aldera eta haien zerbitzura. Euskal gizartearen mesedetan sorreran bezala gaur eta beti. Eta amaitzeko, baimena ematen baldin badit Jose Manuel Bujandak, gure taldeko kideak, bere hitzak eta aurrekoan ere aipatu nuen Marina Garcesen hitzak nahastuko ditut, lapiko berean sartuko ditut, nik uste oso uztargarriak direla. Marina Garcesek ikasin, horak jaso zuen txio batean ikasin, berak egindako elkarrizketa, eta nik uste horre badaudela eduki batzuk oso interesgarriak izan daitezkenak. Jose Manuelek esaten zuen, saia gaitezen akordioak lantzen, adostasunak ehuntzen, ezberdinen arteko uste eta iritziak begirunez eta errespetu osoz kontrastatzen, lasai eztabaidatzen. Eta hezkuntza finean gonbidapena denez, ez dugu esango egin horrela edo egin Finlandiak bezala. Egingo aldugu elkarrekin, horixe da galdera. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko, Mario. Arratsaldeon, berriz guztioi, eta berriz ongi etorria hemen zaudetenei eta online daudenei. Asko gaude hemen elkartuta, eta denok, ba, denon gaiaren inguruan, hezkuntza, denok elkartuta eta konektatuta. Nire eginkizuna gaur izango da zuei laguntzea saioa kokatzen eta saioa bideratzen. Jokin Bildarratzek lera aipatu ditu helburuak, gaur gaietan sakontzen hasten gara eta sakontzarik eta horretan adituekin solasean arituko gara eta solas hortan guk azpimarra jartzeko aukera izango dugu. Honek hartzen ditugun gaiak irailak 11ko foruan landutako gai horiek izango dira. Eta orduan bezala, gaurkoan eta biharkoan, ardatz batzuen inguruan bilduko ditugu gure hausnarketak. Gaur, hezkuntza anistasuna berdintasunean landuko dugu, biharko egunean, hezkuntzaren antolamendua eta hezkuntza ezagutzaren gizartean. Horretarako, joango naiz errepikatzen eta gogoratzen, ezta? Baina jokiko ditugu hiru momentu, pixkako katzeko, noiz galdetu, zer egin, nola solasa ireki. Hiru momentu nagusi ipiko ditugu. Lehenengoan, adituak, arituak entzungo ditugu. Bigarrenean, lehen Mariok pixkat kukua egin dio, ariketa telematiko bat egingo dugu. Prest euki, telefono mugikorrak, QR-ak prest. Oso ariketa xumea da, baina aukera emango digu, ba, denon artean, bueno, azpimarra jartzeko, eta solasa irekitzeko bidea izango da. Eta ondoren, ariketa horren ondoren, solasa irekiko dugu gurekin gaur ditugun islariekin. Ba, guazen lanera astera. Labur, zeren ez du nahi Adriani berandu sarrera eman, nahi. Beraz, labur, kokatuko dut gaurko gaia. Eta hortarako erabiliko ditugu, Amerikako foruan erabili genitun galdera markoak. Ez dakit aukera dagoen, katxarrito hau mugitzeko, edo nola dagoen. Ez? Bueno, azken finean, hezkuntza anistasuna berdintasunean hitz egiten dugunean, ari gara zer nolako gizarte eredu nahi dugun. Baliotaz hitz egin behar dugu, ze gizarte eredu behar dugun, eta horren arabera halako hezkuntza sistema. Nahiko nituzke zuei erakustea, ez dakit posible dan, hau mugitu. Ez da gitarra zoren badago.
Ni jarraituko dut hitz egiten, ez dago inolako problemarik. Baina hitz egiten dugunean anistasunaz eta berdintasunaz, gure foro hartan azpimarratu zen ideiagako bat da anistasunaz eta berdintasunaz definizio eta diagnostiko partekatuak behar ditugula. Eta hitz egiten ari baldin bagara gizarteaz, zer nolako gizarte eredu behar dugun, zer nolako hizkuntza sistema eredu behar dugun, behar ditugula ere gure partekatzea eta sustatzean ditugun baloreak elkarrekin identifikatzea eta garatzea. Hori izan zen beste ideiagako bat. Bator. Azken finean, bai, azkar junda. Hortxe, bagatuz. Galderatan ez gara galdituko berrize. Baina esaten nahi nintzen, ez da? Premiak eta erronkataz aritu ginen momentu hortan. Berdintasuna eta anistasuna elkarrekin definitzeko premia dagoela, komunean garatu eta sustatu behar ditugun baloreak egin behar ditugula. Nio, berri do jarri zaigu beltz da. Eta diskurtso konpartitua partekatzeko bi aldagai, bi gako agertzen zitzaizkigu. Bat, eta oso garrantzitsua, belaunaldien arteko komunikazioa. Behin da berriz errepikatu zen ideia bat. Eta ez hainbeste belaunaldien arteko egiturazko arazoak daudenik. Ez, gehiago da, ohartarazteko premia dakagula sasoiak ez ditugula partekatzen. Belaunaldien desberdinen bizipenak, esperientziak, ikasitakoak, ikasten ari garenak, ez dutela bat egiten demoran. Eta hortaz, ohartarazi behar garela. Eta arreta jarri bereziki, zeren arriskua dakagu, etorkizuneko bizitza proiektuak hipotekatzeko. Eta gazteek esaten digute, guazen, egungo egoeraren baldintzak aztertzera, gure etorkizuna eraikitzeko. Eta hortarako gazteen ahotsa garrantzitsua da. Lehen Mariok era aipatu du beste aldagai bat, lurraldetasuna. Lurraldetasuna hartzen da gainera ezagutza iturri moduan. Errealitate desberdinak egoera berdina edo antzekoari erantzunez, zer nolako erantzunak goazen elkar ezagutzera, elkar ezagutza behar dugu. Beste bat, hezkuntza ereduen arteko gertutasuna ere hitz egin da. Eta noski baliabideak, finantzazioa, formakuntza, baina hezkuntzari denbora eta espazio eman behar zaiola. Eta baliabide moduan ere hausnartze guneak behar direla aipatzen da. Hau guzti hau segregazio eta esklusio egoerak ekiditeko. Beti ikuspegi horretatik.